Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi, ongietorriak Saloa telebistara, ekainak 13 dugu gaurkoa asteartea, eta egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurko elkarrizketan, Pello Iriarte historialaria eta kolaboratzailea dugu, eta Nafarroako ikurren legearen inguruan arituko da. Ondoren, zaratak tartean, kiriketan Alde Zaharreko konpartsaren 15 urte hurrena ikusiko dugu, eta espalda jaialdia. Baina lehendabizikoz, goazen efemerideekin. Gaur bezalako ekainak 13ko egun batean, 1980ean, Nelson Mandelak laguntza ekonomikoa eskatu zion Europako Parlamentuari 20.000 exiliatu politiko Sudafrikara itzultzeko. 1774ean, Rhode Island esklabutza bertan bera utzi zuen, Estatu Batuetako lehendabiziko estatua bihurtuz. 1540ean, Bogotan Santo Tomas Unibertsitatea sortu zen, Kolonbiako lehendabizikoa izatera pasatuz. Orain, goazen eguneko lerroburuak aztertzera Aitziberren eskutik. Arratsalde on Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun titularrak. Honako albiste hauek utzi dizkigu gaurko egunak hasteko sakabanaketa eta urruntze politika hiltzailea amaitzeko eta egin beharreko egiteko eskatu diote euskal presoek Uxue Barkos Nafarroako presidenteari. Aurrera eginez albisteekin Nafarroako parlamentuak amnistia fiskala eta haren efektuak baliogabetzeko eskatu dute. Hau da, Ogasunari amnistia fiskala medio jasogabe dituen 2.800 milioi euroak berreskuratzeko eskatu diote Laukoak eta APSNek. Klima aldaketaren ibilbide orriaren zirriborroa aurkeztu du bertzalde Nafarroako gobernuak, helburua berotegi efektuko gasa murriztu eta egokitzapen neurriak zehaztea da. Eta Taxoareko moto istripuaren ustezko arduraduna komisaldegian ordu batzuk atxilotuta izan ondoren libre utzi dute. Ezbeharraren ondorioz gogoratu 59 urteko motor gidaria uartearra hiltzela bertan. Eta Nafarroako auzitegiak 10 urteko kartzela zigorra ezarri dio gizon bati 13 urteko neska bati sexu gehiegikeriak egiteagatik. Eta Nafarroako foruzaingoak gizonezko bat inputatu du Iruritan, Baztanen, 12 urteko semeari gidatzen uztea egotzita. Nafarroako ingurumen eta sozioekonomia ereduak aldaketa behar duela aldarrikatu dute hainbat gizarte eragileek. Eta kiroletan dugu albiste orain, Osasunak ez du jada Zorrik Nafarroako Ogasunarekin aldebiak ados jarri baitira. Eta albisteekin amaitzeko, birziklatutako elementuekin egindako jolas parke berria izango dute umeek San Ferminetan. Birjolastu izena jarri diote antolatzaileek. Mila esker Aitziber, jarrai dezagun orain agendarekin. Txistu eta gaita dantza tradizionalak, ekaineko lehendabiziko sesioa. Gaur, ekainak 13, 7:30 Gaztelu plazan. Komik tertulia, tertuliazko 10 urte izenburuarekin. Dohainiko sarrera Jesus Garcia Salgerok zuzenduta. Gaur, ekainak 13, 6etan Yamaguchi liburutegian. Han hemenka musikala Jaso Fundazioa antolatuta. Ikastola jasoko ikasleek hartzen dute parte. 12 euro balio du sarrerak, gaur ekainak 13, 8etan Baluarte jauregian. 31. emakumeak eta zinema programa. Miss Impossible pelikula. Gaur ekainak 13, 8etan Golen Baiona zinemetan. Beno, orain, elkarrizketan, Pello Iriarte dugu kolaboratzailea eta historialaria. Nafarroako ikurren legearen inguruan arituko dena, eta hori eta gero, zaratak tartean, kiriketan Alde Zaharreko konpartsaren 15. urte hurrena ikusiko dugu, eta azkenik espalda jaialdia.